Bueno, Adinberrin bi urte daramatzagu silver ekonomia erronka deritzon lan ildo hau garatzen. Eta momentu honetan, bai Gipuzkoa bai Euskadin silver ekonomi hori sustatzeko jarduketa plan batean murgilduta gaude eta hortan gaude lanean. Jarduketa plan honek aurreko fasean 188 entitate eta enpresek parte hartu zuteneko marko estrategikoan finkatu ziren helburuei erantzun nahi die. Helburuak hain zuzen ere hauek dira. Alde batetik senior taldearen beharren ezagutzan sakontzea, garapenak merkaturatzera bideratzeko. Bestetik esperimentazio, prototipatu eta frogapenak ingurune errealetan erreztu. Ekintzailetza suspertu silver eremu honetan ere. Eta eragileen arteko kolaborazio eta sinergiak sustatu. Azken finean, zahartzaroaren eremuan ekonomia eta adineko pertsonen bizikalitatea hobetuko duena eta bide horretan Gipuzkoa silver ekonomi erreferentzizko lurraldea bilakatu dadin. Helburu hauek identifikatzeaz gain marko estrategiko honen barruan bost espezializazio nitxo lehenetsi ziren. Hainbat irizpide kontutan hartuta. Hala nola, eskakizunaren beharrekin lerrokatzen maila, edo eskaintzaren aldetik genuen masa kritikoa. Nitxo hauek, hain zuzen ere hemen ikusten dituzue pantailan, lehenengoa zerbitzu soziosanitarioak eta arreta eta zaintza ereduan datza. Eta fokoa jarrita telemedikuntzan eta teleasistentzian eta baita estimulazio kognitiboan ere. Bigarren nitxoa, etxe bizitzaren egokitzapena eta laguntza teknikoak. Hirugarrena, turismo seniorra. Laugarrena, ingurune lagunkoiak. Eta bosgarrena eta zeharkakoa, teknologia gaitzaile digitalak. Gaurko ekitaldian zehar, bosgarren nitxoak, hau da, teknologiek lehenengo bi nitxoetan duen eraginean zentratu gara. Podemos decir que la estrategia que estamos desarrollando... Esan dezakegu garatzen ari garen estrategia silver ekonomiaren inguruan, lerrokatuta dagoela aldundiaren erreaktibazio ekonomikoaren planaren barruan, eta baita ere zientzia teknologia plan berrian Euskadi mailan 2030ean. Zahartze osasungarria sartzen duena, ekimen traktora zeharkakoa, hau da teknologiko digitala, energetiko klimatikoa eta baita ere soziosanitarioa. Gaur hemen hiru erakunde gaude, Espri, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Adinberri, sistema enpresarialen alde zerbitzura jartzeko akompainamendu integraleko zerbitzua Adinberriren balio proposamenaren bitartez gauzatzen dena. Balio proposamen honek hainbat zerbitzuren bitartez erantzuten dut, hainbat tresnaren bitartez eta erantzun nahi dieze, babes behar dituzten ekimen desberdinek beti ere kontan hartuta zein den beze enpresa berrikuntza fasean dauden. Hau da, ze heldutasun maila duen ekimenak eta ze hurbiltasun duen merkatuarekin. Ea ikerketa fasean dauden, edo experimentazio mailan, edo enpresa berrikuntza arloan, edo bere ze oinarri teknologikoa duen. Horrela, lehen faseetan hor dugu sistema, baina ikusten dut ez dela gartzen, orain bai barkatu. Bueno, jarri ingo ditu denak batera. Ikusten duzuen bezala, lehen faseetan Adinberrisia dugu, hau da adimen aurreratua dugu, jardunaren hasieran aipatu dugu, eta helburua da ikuspegi estrategiko bat eskaintzea eta gaian ezagutza espezializatua eskaini. Gero eskaera aurretikoa dugu, etorkizuneko beharrak finkatzeko administrazio publikoa, eta ondoren ejekutatu izateko kontratazioan, adibidez berrikuntzaren kontratazio publikoa. Beste tresna estrategiko bat, ibilbide honetan da Adinberri komunitatea. Berrikuntza irekiko plataforma bada, eskaini ahal izateko ze identifikazio, ze konexio dagoen eta ikerketa edo berrikuntza proiektuak bultzatzeko. Komunitateak ere helburutzat du gai ekosistemaren gaitasunak bultzatzea. Bestalde dugu Adinberri Labs,
Adin Berri Lab laborategi sare bada, testatu alizateko hainbat produktu eta zerbitzu ingurune realetan. Hau da, erabiltzailearekin batera, lehen Juan Carlos esan digun bezala, garrantzitsua da erabiltzaileak inplikatuta egon dadin hasiera bertatik lankidetza horretan. Eta gero, Adin Berrik zer egingo du. Espazio esperimental horien kudaketa laguntzea, pilotaje espazio horiek kudatzea. Beste zerbitzu tresna bat, Adin Berri Radar, hau da jarraipen eta ebaluazioa egiteko, eta horri esker jakingo dugu zein inpaktu dituzten diruz laguntako proiektuak. Eta azken fasetara hurbilduala, merkatuari begira dauden horietan, Adin Berri bultzatuko digu ekintza batzu beren sarrera bultzatzeko eta konexioa eta eskaria lotzeko. Silver Market, Adin Berri Silver Market horreken. Berrikuntza, enpresa berrikuntza ziklo honek, eta aipatu ditugun tresna hoiekin guztiekin. Hoi denak lantzen ari gara esprirekin batera, eta beti ere arlo sozio-sanitarioan lotuta dauden ekimenekin. Eta proposamen bakoitza modu bateratuan aztertzen dugu orientazio pertsonalizatua eskaini ahal izateko. Akompainamendu zerbitzu integral honetaz gain, zerbitzu eta instrumentu hauetaz gain, diru laguntzen marko instituzionala daukagu. Eta horietaz hitz egiteko, paso emango diot Unai Anduezari. Eskerrik asko, Raquel. Ba, urrengo hiruzpalau minutuetan, ba, ulertuko ez zuen bezala, nik ez dikut, erakunde desberdinek dikugun diru laguntza guztiak desgranatuko, eta ezinezkoa litzateke. Areta gehiago, irudikatzeko orduan ere, kosta egiten da, ariketa hori egitea, Gipuzkoako Foru Aldundia berak dagoeneko diru laguntzen portafolio zabal bat duelako, eta esprik berdina baita ere ez. Orduan, batipan nik nire hiruzpalau minutu hauek erabili nahiko nituzke, pare bat kontzeptu trasladatzeko, bai? Alde batetikan, jakin dezazuela, enpresa ekintzaile desberdinek, diru laguntza zeharkakuak, bai digitalizazioa sustatzeko, lehiakortasuna sustatzeko, nazioarteko txan sustatzeko, hor dituzuela, erakunde desberdinen inguruan, eta bai azpimarratu nahiko nuke, dagoeneko diputatu nagusiak bere sarreran ere aipatu du, Foru Aldundiak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, 2018-az geroztikan, Adin Berri diru laguntza deialdia abian duela. Azken finean, Adin Berri diru laguntza deialdi horrek sustatu nahi duna da, hemen gaur goizean hitz egin dugun silber ekonomia bultzatu nahi du Gipuzkoan, eta batipat bere pertsonen autonomia eta prebentzioaren inguruan sortu ditezken negozio berriak ere hortxe daude, bai. Diru laguntza zaratago bai azpimarratuko nahiko nuke, ez eta gaina bi erakundeen apustua dalako, ekintzailetasuna, barnekintzailetasunari dagokionez, diru laguntza zaratago bik, kasu honetan Gipuzkoan bi Gipuzkoa lortze da kasua, eta de hecho, dagoeneko, Adin Berri behiekin ekintzailetasunaren jorratze lan hortan behiekin lanean ari zeate, eta nire hiru minutuek amaitzeko, Markelek aipatu ditu zifra batzuk, aipatzen zune dagoeneko 3 milioi pasatxo, dagoeneko azken laurtetan Adin Berri deialdira bideratu diela, 45 ekimen, 215 eragile, beste bi datu gehitu nahiko nituzke. 180 proiektu guztioiena ikusi dugun bezala oinarri teknologikoko proiektuak, garrantzitsua, hemen aipatzen zan tek horren inguruan, eta bestalde aipatu dagoeneko baita ere proiektu horiek 2000 pertsona iritsi diela. Eta ez dezagun ahaztu proiektu guzti hauek eta ekimen guzti hauek danak pertsonena iristeko eta behin bizimurua hobetzeko egiten ditugula erakunde desberdinetatik. María, lo que es la propuesta va más allá de lo que son las subvenciones. Diru laguntzetatik harago, nahi balin baduzu, María, bai. Bueno, eskerrik asko, Unai, bai, hain zuzen ere. Testu ingurarekin jarraituz. Espri hainbat deialdi ditu laguntzak programak horietako asko ezagunak dira, usuetako asko ezagutuko dituzue, eta batez ere zuzenduta daude sektore askotara eta guztien artean garapen eta hazkunde fasea, enpresen garapen eta hazkunde faseak estaltzen dituzte, igei internazio hartekotzea edo eraldeze digitala, adibidez. Baina esan bezala, agian berritasunik handiena, eta ni hemen egoteko arrazoia da, Sprint vertikala sartu dugula, beste zerbitzuak zeharkakoak dira, baina orain Sprint vertikala dago, osasunekoa eta soziosanitarioa. Eta hor bada zerbitzu bat,
akompainamendu zerbitzu bat enpresas que desarrollan soluciones en esto ba arlo hoietako irtenbideako soluzioak garatzen dituzen enpresa guztientzat eta guk nahi duguna da gidari izan, orientatzaile izan eta hori guztia adituen jakintzarekin osatu. Eta ze mezu nahi genuen helarazi hemen gaur hemen gaurko hitzaldian ba gure mezua da Adinberriren balio proposamenaren barruan eta lehen adierazitako testu inguaren barruan Espri parte hartzen duela akompainamendu hori eginez eta nola egiten du laguntza akompainamendu hori? Un servicio de acompañamiento. Ari gara laguntza zerbitzu bat garatzen, laguntza personalizatua eta baterakoa. Hau da, enpresek orientazioa jasotzen dute Adinberrirekin eta Esprirekin behar denean eta behar den guzti horretarako premiei erantzuteko. Zein da helburua berriz ere? Ba bidea erraztea. Gure zerbitzuen inpaktua areagotzea, eraginkorrago izatea, efizienteago izatea enpresei ematen diegun laguntza horretan, silver ekonomiari eta azken finean sektore soziosanitarioari ematen diogun laguntzan, eta azken buruan gure gizarteari labur-labur bukatuko dut, eskerrak ematen dizkizuet ba hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Baterako lan hau maiatzean hasi genuen, hainbat enpresarekin ari gara lanean, eta sinetsita gaude, hau dela modua aurrera egiten jarraitzeko. Beraz, mila esker. Bueno, eskerrik asko, Unai eta Maria, Raquel, te voy a pedir que te quedes... Raquel, zuri eskatuko dizut nerekin geratzeko, eta orain aurkeztuko dut...